Gladys argi lerratu zen bizitzaren alde. Eta guk ere bera bezalakoek hasitako bideari eutsi diogu. Bide horri segika parte hartu genuen konfinamenduan herri mugimendutik sortutako zaintza sareetan. Elkar babestu eta gure beharri kolektiboki erantzuteko asmoz. Horregatik beragatik, azken hilabeteetan hiriko txoko ezberdinetan bizitako errepresioaren gorakadaren aurrean, indar polizialek jazartzen gaituztela salatu dugu behin eta berriro. Eta ezin ditugu aztu, Martutenen egin nahi duten olatu artifizialaren proiektua edota Santa Clara uartean berriki egindako eskultura. Pandemia gure bizi eredua birplanteatu behar dugula, are argiago erakutsi badigu ere, udalak natura txikitu eta lurrarekin negozio egiten jarraitu nahi du. Eta guk horrelakoak irmoki gaitzesten segiko dugu. Gure aitzindaria izan zen Gladys. Besteak beste, sistemaren aurrean desobediente izaten erakutsi digulako. Gure amentxegatik borrokatzeak merezi duela ikusarazi digulako. Eta tematuz gero, mundua aldatzea posible dela sinistarazi digulako. De las bardenas reales, que se vayan ya los yanquis. De las bardenas reales, que Navarra necesita. Regadío y cereales, regadío y cereales, que se vayan ya los yanquis. ¡Opa la Ribera! Bai, zuten da, bai. Bueno, Gladys omentzeko, Ane García eta Iñigo Muguruzaren kantu bat. Gracias.